Gure esku dago dinamika herritarra da. Horrela aurkezten du bere burua mugimenduak. Erabakitzeko eskubidea elkargune hartuta, norbanakoak biltzen dituen herri dinamika. Baina zergatik erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika Euskal Herrian? Denoi axola zaigulako gure herrian etorkizuna eta denok dugulako parte ez etorkizun horretan. Gazta zati bat, Jon Maiak zuzendutako dokumentala 2 apuntutzat hartuta, pasaden urteko ekainean hasi zuen ibilbidea dinamikak eta herriz-herri ekitaldiz ekitaldi atxikimenduak metatzen joan dira. Guk egiten duguna da pedagogia egin erabakitzeko eskubidearen inguruan, bat, eta horretarako hitzaldiak emate ditugu, eztabaidak, mahai inguruak eta aldogun gehien, ez? Gero kalean ere egoten gara, eta egite ditugu musika kontzertuak, eta ze azkenean herri bat izateko hori barrutik eramaten den sentimentu hori ere, ez, ateratzea. Pasaden azaroan, ekitaldi nagusia aurkeztu zuten. Durangotik hasi eta Iruñera arte, 4 lurralde historikoak zeharkatuko dituen 123 kilometroko gizakatea. Eskutik eskura elkarturik lotuko ditugu. Ekainaren 8irako da deialdia eta euren web orrialdean saltzen dituzten metroak. 50.000 lagun behar dira, baina 100.000 ere parte hartuko dutelakoan daude sustatzaileak. Ez da kopia bat. Hain zuzen bere burujabetza prozesuetan erabili izan den teknika bat da. Da oso modu polita adierazteko bere lagunari eskutik helduta gure herrian etorkizunan parte hartu nahi dugu. Sustatzaileak alderdi politikoekin eta gainontzeko gizarte mugimenduekin harremanetan jarri dira, baina norbanako atxikimenduak nahi dituzte. Erabakitzeko eskubideen aldeko giro bat sortzea gizarteari herritarroi dagokigu eta guk esparru hori eraiki nahi dugu.